Araia! Altza oetik, berandu iritziko zara berriz ere ikastolara. Ez. Ostelena berriro ez. Sekretua dauka gordeta, lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Bauera, ikusiko duzu, nondik datoren, ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Ezatzen gainbera, joan oreka, erronka berriak. Lagunekin batera, arkaderen boterak ezagutuko ditu. Araia beti berandu. Aiztu, klaseak hasitakoan geldituta ginen, sarrerak erosteko. Ez da berandu. Bide turistiko hartu dut, besterik ez. Betikoa, zu turismoa egiten. Guk pelikula erabakita. Eta zinema iristerakoan, Zuk beste bat ikusi nahi duzula? ez litzateke lehenengo aldia izango. Azkenekoa ere ez. Eski pelikula oso pastela gustatzen zaizkizue. Non dago neskendartsua? Bueno, gero egongo gara. Agur. Ara, sagutxo friki bat. Zer? Gure dirua ekarriko zenuen. Ezta? Bai, noski ikin nahi. Baina ez dakit hiruren artean zenbatzeko gai izango zareten. Hori da kontua. Kenai, mesedez. Violentzia da zure bide bakarra? Fantasia. Ui, txori bat? Frikia! Ratzu! Ez duzu martxa egingo, sagutxo! Gazta pixka bat eman nahi dizugu, frikitxo! Aizu ez, zergatik ez duzu terapia probatzen? Edo meditazioa, arnazketak, edo ezkiura? Kezan egin! Edo denbora gehiago pasako duzu zabonetan! Handik joan da! Nondik? Handik? Baina nondik? Handik? Harekin bideo-joko akastun bat ematen dugu. Bai, beno, ni ja banin du. Egonor! Araia, Agirre. Zer? Nolatan dakizu nire izena? Zure motxilan dago idatzita. Ja, horrek epika guztiak entzen dio. Bueno, esaten... Ixo, neskato! Antzinako botere eskutu baten zaindari mistikoa naiz. Milaka urteko indar mistiko hau, Arkadiako eskualde zaharrean. Barkatu, zaindari mistikoa. Baina Arkade hitzak ez dauka zerikusirik Arkadia Greziar eskualdearekin. Frantsesek asmatu zuten bideojokoak zeuden arko galeriak adierazteko eta... Frantses madarikatuak beti dena konkistatu nahian Napoleoni botere pixka bat eman eta... Bueno, zure gozekin uzten zaitut, eta ni banoa, Baina erotu egin alzara.
Ez alduzu indar mistikoa nabaritu. Arkaden indarra! Arkaden zer? Araia, Agirre. Hurrengo pausoak hil ala bizikoak izango dira zure etorkizuna. Ja. Zelako historia, Baina, eske beran... Aso dituzun botere hauek, onurak ekar ditzakete. Baina baita zorigaitzak ere. Botere hauen jabea pertsona berekoia baldin bada. Zure patua idazteko zorian zaude. Wow! Zelako movida! Baina, benetan, oso berandu iritsiko naiz klasera. Zoaz, orduan. Araia, Agirre. Aizu, nere izen osoa esan berdezu esaldi bakoitzean? Ez alda ba, zure izen? Bai. Baina jendeak normalean, hasierako zatia bakarrik erabiltzen du. Ane, Araia, Bengo. Patxi. Adibidez, bai. Ados, Araia, Agirre. Aizu, makina guzti hauek konponduko dituzue? Berriz ere hau irekitzeko, edo? Irekitatako. Eta ez dauka zalantzarik itzuliko zarela, Araia, Agirre. Por cierto, zure benetako izena, nola da? Hasteak zaindari mistiko... Ehoietan eta ehoietan Arkaden jauna deitu izan didate, baina zuretzat... Arkaden jauna izango naiz. Noski ba. Jauna. Bueno. Azken gauza bat, Araia, Agirre. Entzun ondo zein diren zure botereak pizteko hitzak. Power up! Power... Ez erabili hitz horiek alferrik. Momentua iristen denean, jakingo duzu. Zure esanetara, jauna? Power up. Seko jota dago. Urren arte, Araia, Agirre. Aupa, Kaixo berriz! Zahor festa, gazte! Entzun ondo zein diren zure botereak pizteko hitzak. Power up. Power up. Power up. Zuek ere gailunboak alderantziz azkazue. Aizu Araia, klasiko txerrina jotzen ari da? Ez dela sekula aldatuko. Bai, ten aldatuko da. Jokoa aztera doa. Bere botereak birkargatzeko bueltatu behar duela esan diot, ezta? Araia! Berandu iritsiko zara! Power up! Kontu gutxiago, Kriston bronka bota diate berandu iristeagatik zure kulpaz. Nire kulpaz? Araia? Aizu, begiren horik ez nuen. Ikastolako mutil guapoena da.